gela mundu egin zigun, mundua ikas gela. Nork ez ditu ezagutzen Run Rover Run eta John Brown? Gutariko asko eta asko hasi gara bere abestiekin. Hezkuntza mundua musikaz jantzi zuen gizona izan zen. Ba, musika. Zabaltzea, ez da? Eta hain zuzen, umeen euskarazko kantutegiari egindako ekarpenagatik eman zioten argizaio lasaria duela 6 urte. Kerrik asko, beste hitzik ez daukatz. Zarautzen jaio zen 1924an eta gehien bat, aurrentzat zuzendiriko musika egin zuen. Zeuzeoa bakarrik ez, musika besteak beste erritmoa, psikomotrizitatea eta afektibotasuna dela erakusten duen sigula mirula metodoaren sortzaile izan zen, eta hainbat liburu idatzi zituen. Sartuala ere, hile egizien nahuela bastertu, ez da? Amaiera arte umeen munduan buru belar esatut egon da horrieta. Txalo bero bat, Imanol Urrietari. Ba gaur hemen gurekin, Imanolen semea Josean Urbieta izango dugu. Zarauztarra, Donostin bizita lan egiten duena, irakaslea, pedagogoa, baina hau karrera bukatu aurretik, aitaren ondoan hasi zen lanean, tekniko lanetan, grabaketak egiten, eta gaur egun bere aitaren eta beraren jakituria zabaltzen jarraitzen du. Ohore handia da guretzat gaur hemen ukitzea, Josean Urbieta. Aurrera! Aturria! Hala, eskerrik asko. Atzamatuko. Bueno, bi gauzatxo azteko. Kentzazki eta dio txituzio ondoren, baina nina barkatu. Eta bestea ikustu zuen nola nagoen. Atzo galien oheratu nintzen batekin, emaztea zen dagoen, ogeita emezortzikin. Ez natu nintz. Kalitura. Ez dikot. Eta hor dago, bueno. Eta bezaltik ama, gore bada guretzat, guretzat, zan nahi dut, familian itzen, familian partetik ator. Guri askotan ditzen digute, Imanolei buruz eta zerbait ditzen duzue. Eta hor dan, kompromiso hartu gendun irua nahiok, eta Iman, aitaren bigarren emazteak, ba, bueno, deitzen ziguten toki guztetara joateko, alba gendu. Eta hori lehizio gaude, ba, aitaren izena eta izana, ba, ez aztutzeko, ba, aldeitzen dikuten toki guztetara dutzen, ja. Bueno. Apuntatu dut gauzak, zer dik, iaz izan ginen, anai bat eta ni, Azpeitiago, eskola batean, Azpeitiago, entzera batzen, Azkoitean, eta umei izan behar genen aitari buruz. Eta gero, nire anaiak, kanpoa galditu zen, eta nik itzen nuen, eta gero etorri ze, hau ez tek esan, bestia ez tek esan, bestia ez tek esan, aurra aztu zaik, eta zen, ba, sartu eta esan, eta erabaki genduen, hemendik aurreak gauzak, apuntauta. Ez dakat argi asko, baina, bueno, zaiatuko naiz. Bueno, orduan, hasteko ingo dut, Imanol, zuek Imanol bezala esautuko zue, Zarautzen Manolo izan da beti. Imanol zen, izan da, 1978-tik aurrera. Ordu arte izan zen Manolo. 1978-an egin zuen musika liburu bat, musika bat, xirula mirula izan zuen. Bueno, hemen gazte asko zaudete, nirea. Eta orduan, claro, izena jarri bertzuen, ordura arte Zarautzen mugitu zen. Eta izena jarri bertzen da, esatzen zuen, Manolo Escobar, Manolo ez dakiz, el del Bombo, bah, Imanol. Eta orduan esentzi pixka galduzula. Kampoan da Imanol, baina Zarautzen Manolo, eta Zarrentzako Manolito. Eta behakin elagola azkenengo hil ba, duela bi urtzeterdi hil zen aita, berarekin pasian askotan, guztain zeion herriera joatea, txakolei bat hartu, eta berriketan, eta etorri zeion lagun bat. Eta, Imanolo, galdera bat inberdilat, eta, bota, zenbat kanta asmatu dituk. Erantzuna banekin, baina nire eta pentsatzen jarri zen. Eta betiko erantzuna. Bakiz bezin zen, hauzkalo. Ni idea. Ez du inoiz kontu eraman.
Publikatuta daudenak bai, horiek bai, erresa da. Baina publikatu gabeak beste hainbeste gutxinez. Orduan, ingoizbet biografia txiki bat pixka dezagutzeko, laburra. Neraita izan 7-8 urtekin ja musika ikasten, bandan klarinete jotzezun. Eta eraberean txistua eta piano ikastezun. 12-13 urtekin bere bi anaiekin, bere bi anai zarrak frailea ziren, eta etorri zen honea gertura, foruara. Ekarri zuten gabonetan txistua jotzea. Eta baserriz baserri, ba, txistua jotzea eta kantatzea. Eta nereitari gustatu ambientea. Eta urrengo urtean Arantzazura jontzen. Ikasketak egitea. Arantzazura. Herri utzi Arantzazura. Eta ikasketak egin zituen teologia eta da, musika ere bai noski, lehendik asko zekien, ba, Arantzazun organista izan zen, eta bueno. Eta, ja, ez dakit zeadinekin, 20-21 urteia abitoak hartu bertzituenean, gau batean buruari bueltak eman, eta esan zuen. Ba, nitxiek. Eta utzin zuen. Nik eskarak eman berdizkiot. Ba, frailetza utzi eta zarotza itzuli zen. Etxean, bueno, imaginatu, ze disgustua, bere familia oso elizkoia zen, eta disgustu xamarra, baina, bueno, herritarrek ondo hartu zuten zaten, nire eta saltzero bat zen, saltzero bat, eta bere ala sartu zen herri mugimintu guztitan, antzerkitan, musikak egiten, koro bat sortu zuen, eta horrela xeaz izen, orkesta bat montatu zuen, diskoten sala de fiestas bat, organoa jotze zuen, eta gero sartu zen umeekin lanean, baina ez eskolan, baizik eta umeekin lagunen semeekin eta. Eta montatzen zituzen jaialdiak. Jaialdi haiek zin erraldoiak. Otxote bat, orkesta bat, umeak. Umea batzuk kantatzen genuen, Liberne. Beste batzuk, Andoni Egaina, harrek bertso da nire zuen, baina bertso idatziak. Beste batzei txistea, besteak ipuiak. Eta Zarauzko jaialdi hura zabaldu zen Euskal Herri osora. 1975-1980 ari nahi zitze egiten, Pentsa. Eta urte haietan egin zen lehenengo diskoa umentzat euskeraz. Ez dizu ezagutuko. Aurkantariak. Lau ume ginean, ni Bernet, anaia Berne. Bartzelonan grabatu genuen, euskera, oi euskera, zautzen ezue? Ma ordukoa da. Bertsoak dira, hitzak dira, arrese behitiarenak, eta musika gure hitak egin zuen. Eta beste batzu, Bimbili Bombolo, kanta herrikoiak ziren, ez ziren nire hitak sortuak, herrikoiak. Eta lehenengo diskoa izan zen, euskeraz umeentzat. 1977-78. Ni 5 urte nituen eta nahiak 4, pentsa. Eta garabatze gendun. Musikoak hor, eta gu hemen, kabina batean, en direkto. Gaizki itema gendun, berriz aztera. Bueno, egin zen. Eta, nire, bueno, prozesu gura pasatu zen, dan deraita zegoen Zarautzen lanean kontratista baten etxean. Kontuak eramaten. Kontratista jubilatu zen, eta kaja laboralea, lanea. Jo, kriston puestua. Goizean lana 8:00 irutara, darratzen guztian libre. Imaginatu. Ba, 70. Urtean, ama, anai txiki, eta lagun batzukin, Erromara. Zertara, Arantzazun hasitako ikasketak bukatzera. Eta han bukatu zuen filosofia elitaz urte betean. Arantzazutik etorri, oi barkatu, Erromatik etorri, bueno, antzeko da, Erromatik etorri, eta ikastolan lanea. Ikusi nahiko nuke nire amaren aurpegia. Ja, kajala obra lautzi, ez zedentzia eskatu eta ikastolan lanean. Eta ikastolan sartu zen, irakasle arrundu bat bezala. Eta, eman bertzuen geografia agurtzen emesedez. Eman bertzuen matematika, eman bertzuen zen, eta zegoen desbordatua. Eta orduan, erakutsi behar zituen Europako kapitalak. Eta, karo, gu ikaslea ginen, gu ginen ikastolako lehenengo promozioa, zarrenak. Egunero, kapitalak, kapitalak, eta joa. Ez gendun, buru gaurra ginen, ez gendun ikasten. Ikasi bai, baina ez zitekun gelditzen. Eta orduan, nera itak zer egin zuen? Gitarra hartu, partitura hartu, arkatza hartu, eta hasi zen, gauza hori denak kantuz guri erakusten. Nola ikasten zen leheno taulak, erderaz, una por una, una por da, kantuan. Ba orduan, formula hori hartu zuen, eta hasi zen kantak sortzen guk kapitalak ikasteko. Horan jarriko dugu zatitxo bat, agurtzen emezen ez? Hau garra batu gendu lagun batzuk, eh? Da. Noruega kapital Oslo, Dinamarca kapital Kopenhague, Suecia kapital Estocolmo,
Finlandia capital, Helsinki. Errusian dago Mosku, Suizan Berna. Islandian Reykjavik, Alemanin Berlin, Berlin, Alemanin Berlin. Austria capital, Viena. Polonia capital, Varsovia. Estoy sorprendido, ¿eh? Checoslovaquia capital, Praga. Albania capital, Tirana. Yugoslavia, Belgrado. Grecia, Atenas. Rumania, Bucarest. Turquía, Estambul, Estambul. Capital, Londres. Londres, Londres, Londres. Portugal capital, Lisboa. Italia capital, Roma. Francia capital, París. Bruselas dago Belgica. Bueno, ahora la capital guztiak kantuan ikasten gaitu. Eta zuen melodia simple bada, hor la ikasi gaitu. Eta horren ikan batzuk gogoratzen dira nik, ez da, baina nik gogoratzen baino. Juntatu ginen lagun batzuk kanta hauek konserbatzeko, 21 kanta daude, horrelakoak. Eta horiek zarautzen bakarrik dakizkite, beste inunez. Eta gure kursokoak, umeak ez, ja galdu ziren horiek. Hoen beste adibide bat, neraitak zaitezun, Zakizkin melodiak sartu. Eta integratu zuen Inglaterrako melodiarik ezagunena, ba Inglaterrari buruz hitz egiteko. Ezagutuko duzuela uste dut. Inglaterra dagoaz, jende berria urtzera, itxasoz nahita ezeaz, iparraldera joan gera. Londres, Plymouth eta Southampton, Portsmouth, Liverpool, Cardiff, Glasgow, fama hundiko portuak dira, onziak bertan. Herrian zabaldu zen ikastolan kantatu besteik ez genuen dola iten. Baina, ez da gezurra. Baina kantuan ikaste genuen. Ez da gezurra. Baina, bordan, nereitan, hori, hasi zen ikastolan, eta gero ja ikastola legalizatu zen, ez da gordan, alegala zen, ez ilegala, alegala. Bordan, ez da zen, nila hemen sobra nago. Eta ikastolatik bost urte egin ondoren, beste bide batzuk. Eta hasi zaina musikakin. Musika eskola bat sortu zuen Zarautzen, eta, bai, oraingoz, gero ditu bizalarez. Eta musika eskola bat sortu zuen, da hasi zen musika material egiten. Eta lehen esan dizu dena, xirula mirula musika bat egin zuen. Eta hori zen, bere pentsamentu guztiak liburu batean sartuta. Bere pentsamentuak ordu arte zeintzu ziren, solfeoa. Ordura arte solfeoa ikasteko, solfeo de los solfeos, ondo dakizue. Erderaz, berdintzan, solfeo de los solfeos, 7 urteko ume bat entzat, niri gertatu zen, eta ondoan 15 urteko bat. Liburu berdina, etxera joan, aita, zer dago lehenengo gunean? La redonda, toma, lehenengo gunean, definizioa buruz. Eta nire itak, fuera. Eta egintzun, esplikatu zituen, egunen batean aukera balde makazue, ba, ikusi liburua. Xabier Regañan marrazkiekin marabila bada. Ba, hor esplikatzen da dena, dena. Solfeoa, abestiak, soinua, isiltasuna, gauza pila badago. Ta hori pentsatu zuen musika bat, 6-7 urteko umeentzat. Pentsatu azokan, 8 musika 2, musika 3, musika 4, 8, 9, 10 urteko umeentzat egitea. Baina konturatu zen, ja, umea adinoa egiten ja, zarra zela. 6-7 urtekin zarra da. Ta hor duan, zer egin zuen, aurrera jo berrean, atzera. Eta orduan hasi zen, 3 urteko umeentzako eta gauzak egiten. Xixupika, entzun duzue? Xixupika bat, gero xixupika 2, eta gero xixupika 3, 3-4-5 urte. Eta hor hasi zen, ba, gauzak egiten. Eta hori ere izan zen, musika munduan eta irakaskuntza munduan, ba, zer da hau, zer da hau. Hau, bueno, oin konturatzen ez, ez nagoela begira eta gauzak gogoratzen ez atzekoak, berdin da.
Azke esan dut ikastolan egon zela ez da lanean. Badakizu ez zein lagune izan zituen, lehen Xabika ipatu duzue, Josean Ormazabal, irakasle. Juan Martin Elespuru, zakit izautzen duzuen, idazlea baita. Eta Andu Lertxundi, idazlea. Eta orduan, lauak zauden Zarauzko ikastolan lanean. Jose Antonio eta Juan Martin gazte-gaztiak, eta gure irakaslea ziren. Eta orduan aita hasi zen, nahi letrak emazetik nire, aitak beti izan dio errespetu handia letrari. Bea ez da idaz, beak ez da ez dala idazlea. Ta, nahi letrak ekarri eta ni musika jarriko izuet, berak egiten zitun. Ordukoa dira, azto ikusi noen, Xabik esan dizue, Mac Mikel, Txorian intzela, bueno, ia largoita markanta daude. Lau kaset grabatu genitun, markatu, herri irratikoak etorri ziren grabatzea, eta helburua zein zen, lau kaset eta liburuxka bat, herrian saldu, eta bidai bat egitea. Bidaia, ba, zen bat diru dago, ba, bidaia aurreraino. Ba, Zarautzen saldu zen, baina zabaldu egin zen nun bait. Eta etorri ziren gure etxera jaka anaiak, eta kitzik zautzitu zuen. Zabaltzen, elkar, ba, orko nagusiak, orko fundadoreak. Eta haiek hartzen zituzten, gu, nik egiten dituen eta anaiak, kopiak etxean. Aparato bat, jartzen zituen, masterra, kaset bat zela, eta kopiak. Minutu batean, kopia egin da. Amak pegatina jarri, karatula, kasetak, eta haiek presa den. Jaka anaiak etortzen ziren, eta distribuzioa egiten zuten, beraien inguruko tokitan. Ez dakit Bizkaira iritsi zen, pentsatzen baiet. Ba, ordukoa dira, kanta, liburuzka gorri bat, eta laukaset. Ba, arrakasta hondi esan zuen, eta bidaia etzan izan Bilboko aeroporto ikustea, Parisea joan ginen. Bueno, hori izan, astu nintzaitelako, jarraitzen dugu, Xixupika. Xixupika hasi zen, eta bueno, dana berria zen, inoet horrelako lanik egin. Hasi ginen kursiloak ematen, aitari egiten zioten, zenbat aldizion gera hemen, bueno, ez dakit, Lasalle, deusto, dakit, nire gertu dago, udaran, eta aita, nik orduantxe, 18 urte, karneta eta berria eta, Josean, batzen, txofer, venga. Etortze ginen, eta kontxi, beste, hirurak etortze ginen, kursiloa matera. Nire aitak, zuek, nola indizuek bihotzek partiturak banatu, eta jendea. Musika irakasleak ez ziren, ziren irakasle arrunta, musika irakasleak ez zegoen. Eta nire aitak partitura banatu, eta bono, zer da hau? Etzakiten irakurtzen. Orduan jendea zehaz izan, ikastaroetan walmanekin. Dena grabatzen zuten. Eta nire aitak, hemen gitarra xarbatekin gaude, eta zuek grabatzen. Ezke behar dugu, ezke partitura biharko aztu zaigu. Bueno, bihar berriz kantatuko dugu. Ez. Nire aitak esan zuen. Bueno, grabatu nahi bezue, baina gu grabatuko ditugu. Eta nire aitak estudioa montatu zuen, Donostin, kondos. Estudioa grabazion. Eta diskoak han grabatzen hasi ginen. Baina gero, jende hasi zen, ariketa guzti horiek, Ran Roberran eta gauza guzti horiek, bideoak in. Eta nire aitak esan, zer dago? Ezke behar dugu dantza horiek eta ze horiek. Gu grabatuko ditugu. Anaia ikasten, anai txikia ikasten ari zen Andoaingo bideo eskolan. Venga, eta gu grabatzen genituen, eta venga. Eta hola esen. Osea, nire aita beti izan da zirau palante. Donostian lokal bat erosik genduen, eta hura patzeko, inberrekin zen duen lana. Egon dira temporadak igandeak zertziren ez genekila. Bai, kalendario jartzen du baina, igande goizetan lanera. Igin bertzen, eta egin bertzen. Hor hasi zen nire aita ja pixkat beraka joten. Osasun aldetik. Eta, bueno, garaietan magisteritza eskolati dituzioten Donostiatik, eta hasi zen lanean. Martuteneko ikastolan, benga guazen. Eta han sortu ziren, bueno, Xixupikako kanta gehienak ordukoa dira. Baina ez dira kanta bakarrik. Eta dira kanta asko dinamikari lotuta. Adibidez, Ran Roberran badakizuen nola sortu zen. Nire aitak utzi zen asko Erromara materiala bila. Psikomotrizitatea edo zer gauza. Eta, psikomotrizitateko gauzat, argazki bat ikusi zuen, ume bat, guztai batekin horrela. Eta zan, psikomotrizitateko ariketa bat. Orduan, gimnasiako irakasle batek zer esaten du, hartu guztaiak eta egin horrela. Jop, gerria, jira, eta bale. Eta nire aitak horri musika jarri zion. Orduan, ariketa hori, guztaiak gora, jira alde batera, eta gero bestera, eta bera, kanta bat gehiago, gero arrakasta aukidu. Baina Xabik esatezun bezala, ez dakizun noiz ikukudun kanta batek arrakasta. Ba, zuertatu izan, Ran Roberra ezagutzen da, berbenetan ere bai. Dik ikusi, gauetan, egan, Ran Roberra, bale.
Horrela kanta pila bat egin zituen. Ja galdu naiz. Bueno. Gero repasatuko ez dago, ostras. Bueno, vale. Ba, orduan, Donostian ginen lanean, nirean sartu nintzen, beharra zegoen, eta nire ikasketa bukatu gabe ja lanean nengoen. Eta musika eskola bat sortu zuen. Umekin, Zarautzen egin zuen bezala, venga, Donostian. Eta arrakasta eduki zuen, Amaran gaude, hasi ginen Amar umekin, eta goen, ba, pixka gehiago era. Enbat ditugu, hasi ginen hiru urteko umekin, lanean, eskolaz kanpo. Baina etortzen zizkigun jendea beste auzoetatik, eta bidean, lo, kotxean. Eta hor da, ez da modua, eskola orduko kanpoko orduetan lana egitea umekin, eta utzi gendun, txikiekin, orain bost urtekoekin azten gera, eta LH bukatu arte. Ematen dugu musika, gure estilo propioa, eta laugarren mailan gitarrekin azten gera. Ordan laugarren, bosgarren, segarren mailan gitarra egiten dute, eta gero batzuk jarraitzen dute. Beste batzuk kantua atsegin dutenak, lehenguan ikusi nuen telebistan Orfeoiko kontzertu bat, eta ue, Amaia eta Leire, bi ikasle hoi Orfeoian kantatzen. Gauza. Bueno, ba, hori da gure musika eskola, gaur egun martxan dago, eta horre erabiltzen ditugu kantak. Eta hain pixkat esplikatu dugu kantak, eta nire aitak inditu kanta asko baino nik, ez ditugu erabiltzen aitaren kantak bakarrikan. Orduan, aurrezkuntzan, kantatzen dugunean, zue bakizu, aurrezkuntzan, umeek ez dakite irakurtzen. Orduan, zein berdezu, umeekin kantatzeko. Abesti laburrak, letra erresa, egokia, leksiko garbia, aldan eskema motzak, notak, Xabik esplikatu zuen, bezala errepikatzen dinez, notak ez dezatela olako salto handirik eman, zuek ezagutzen dugu, dago, munduan ezagunenetako kanta bat, gero izango izu ezein den. Lehenengo 30 notak, pasarte ezagunenetako, bueno, ezagunenekoa da, ezagunenetakoa mundu guztian, lehenengo 30 notak jarraian doaz. Ez dago, bi noten intervaloa. Baina bizu ezein den? La novena de Beethoven. Lehenengo 30 notak jarraian dira. Si, do, re, re, do, si, la, sol, sol, la, si, la, la. Si, do, re, re, do, si, la, sol, sol, la, si, la, sol. La, si, sol. Lehenengo intervaloa. Osea, que, simpletasunean, Xabik esan dizunean, simpletasunean, tak, eta mundu guztien ezaguna da kanta hori. Eskemak, garbiak, gero erabiltzen ditugu tono, saietzen gara tono egokiak hartzen. Gu zuerte dakagu umeekin lan egiten dugunok, umeen tesitura, neska zein mutil, berdina dela. Xabik esan dizue la, dodo, dik, ondo gelditzeko, si, esan dizuet. Hor, umea eroso dago. Ja, zitik gora, batzuk, gaur nahi biliko nahi zen, eta zitik bera, ordan, tesitura, ordan, kanta bat egiterakoan, aukeratzerakoan, erabiltzen maizu, tesitura oso zabala daukana, oso zaila da. Azten magera, mitik, goiko mira iritsiko geha. Ordan beti, ibili berda, beldur horrekin. Ordatik, nik, zuerte daukat, gitarra ikasin unumetan, eta baina asko erabiltzen dut. Ni badakit, kant zoriona jotzeko, mi maiorrean ondo ibiliko naizela. Eskoletan ze pasatzen da, laurteko baten urte betetzea. Eta irakasleak musika ez dakinak, zuek, demostratu dezue, lehen entzun dutzea. Venga, zorionak, bat, bita, iru. Tomaia. Bat, hemen, bestea hor, bostean, eta azkenean, ez dia izten. Ordan, horrek iberda pixkat, bueno, zue bak, zue, jakin tesiturak ondo aukeratu, umeak ez larritzeko, notak ez txarrak ez emateko, baina hori herrian ere pasatzen da. Azten geha kantatzen, Bazkalondoan inungo prebizio gabe eta gero ez gehi izten. Edo haigea kantatzen, eta lo gelditzen geha. Orduan gauza hoia denak kontutan nuki bardia. Orduan esaten izuen, umetx bost urteko umeekin paperik ez daukate. Orduan abesti motzak, laburrak, erresak, eta polita baldin badira, exitoa segura. Eta motibatu inberritu gumeak. Ezin dugu esan ume batzei. Bueno, hain kantateko dugu, kanta bat,
programan dago, rollo bada, baina, bueno, kantatu in berda. Horrela aurkezten badago, umeak izango da. Edo aurkezten badago, ipuintxo batekin, edo aurkezten batekin, obitu ze kanta polita, bai, bau da guaini kantatzen, bai, dakita, ja umeak motibatzen ditugu. No? Ordan, hori bilibergea. Ordan, guain ingo dugu, momentu batean, gitarra hartuko dut, eta guk nola azten gean ume txikiekin kantatzen. Loritoa badak izu zertan, loritoa. Loritoa. Zer egiten du loritoak. Hauzan da. Hora, nik emango izuet eskema batzuk, ez horrenik, ez horrenik. Habera nola moldatzen ezen kantatzeko, eh? Ez, hau txati diot. Bueno, batzuek ingo izu dena da errepikatu. Zein da, Queen ezautzen ez du, Queen, baiz, da? Eho, ze exitoa daukan. Konzertu guztetan berdin egiten du, ba hori da, loritoaren funtza. Hm? Ez, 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 horren hori dazkat, errepika dauzkat. Horren ez dute irakurri behar. Shishup, shishup. Shishupi, shishupi. Shishupika, shishupika. Churian gorri. Choripapo gorri. Aista txikurrun txakun. Sagarrak norentzako. Loreak norentzako, amak zuretzako, txurian gorri, txoripapo gorri, aista txikurrun txakun, Sagarrak norentzako, loreak norentzako, nahi dutena. Amatxo, amatxo zan dago, aitatxo, osaba, amona, kantu altzate. Nondik, nondik, etorri gara, arran onden ditik, Guai eta guai, nora nora, joango gara, pasaiko portura. Guai eta guai, nola nola, joango gara. Trenes, guai eta guai, txioka, ziru ziruka, matxi arrantzalea itxasotik dator. Eskalapoi dantza, bai gorriko plazan, riau, riau, riau. Eskalapoi dantza, bai gorriko plazan, riau, riau, riau. Hala jarretzen dugu, eta baina ezagunen ekin bukatuko dugu. Sardina bat, hori ezagutzen ez da. Hori ere, errepikak, falta gaia dozka, baina ez den dutatuko. Gero badatzago, tematika ikusi, ez da simplea. Eldu entzago ere badatzago, ba, sei zazki urteko entzago. Urrun nabil, Texas erritik, oi, zera gota. Gitarra bat, dator nirekin, erri ninez, Kantuzari naiz, trostan, trostan,
zaldi gainean, gau argitan, tranka, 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 zelaitikan, nendiren prostan, kanta, kanta, zer goitikan, izarnio bat, nuen agurka. Se coroa, madre mía. Bueno, eta gero ya aurrezkuntza lorko gauzak ditugu. Eta abesti motzak esan dizuten bezala. Eta abesti horiek gainera balimatuz. Jolas batekin edo ariketa simple batekin, umeak ekurkituko gust, pozik, gustura. Eta gero, aparte daude, beste kanta batzuk ez direna kantatzeko. Habe dira kantatzeko. Eta beste, adiez, Run Roveren. Ez da kantatzeko. Baina egiten badezu umeekin, azkenean ikasi egiten dute. Eta kantatzen badute ondo, ariketatzuk. Begira, begira, ustai biribila, ikasi egiten dute. Helburua ez da umeek hori kantatzea, baina jardunean, jolasean, ikasi egiten dute. Kantatu dez, kantatzen dutela, oso ondo, eta exigitu. Deno kantatzea, ni bakarri nekatzen aiz da. Opa, kantatzen dute. Bueno, orain, egorain bai agurtzen. Aukeratu ditut kantatxo batzuk, denon artean egiteko, eta kanta hobe dauzkate, jolas batzuk edo, bueno, ariketa, bat da, kendu ingo dut, zati da, leno Xabikin egin duzue, euritan taba nitz. Horiek, ba, gestoak eta egiten dutena, beti laguntzen dute. Ordan, bueno, irizan darian momentu ikusiko du kantatu dut. Bai, lehenengoa da, eta gizintzen. Ez? Hori da, lehenengoa. Bai, bai, bai. Horda gazue letra, oda, zuek egin berezue parentesi artean dagona. Ez dugu kanta ikasiko, zuek entzungo dezue eta parentesi artean dagona. Hau zan ume bat, ipuiak da girotzeko. Zatik, ume egizate behar, hau kantatuko dugu, ma, bale, kantatuko dute, baina girotzen baitu zu ipuntxo batekin, hau da, Saharako ume bat, torri zen Donostira, edo Bilbora berdin zait, ipuia da, uda pasatzea, Saharakoak etortzen dira. Eta, uda, iraila iritsi zen, eta Sahara itzuli berrean, bakelditu zen Donostia, zetik, belaunetik operatu bertzuten. Eta total, total, bueno, ja, operatu bertzuten, ba, kurso guztia ikastola baten egin zuen, eskola baten berdin da. Eta iritsi zen abendua, gabonak baino lehenago, eta mutik hori goiz batean esnatu zen, eta esatu, handala, Pepa, begiratzen du lehiotik, esnatu egin zen, goizeko zazpitan. Begiratzen du lehiotik, de kriston sustua. Hori ikusita, imaginatzen duzu sustu zen, ez da? Jaiki zen eta dena txuri zegoen. Eta joan zen gelara. Aita ama, bueno, bera aita eta ama Donostikoak. Ba, kotxea margotu digute, belartegia margotu digute, eta bai, eta bai, aita jaiki zen. A ber, ez digute margotu, hori elurra da. Ah, bale, eta zer da elurra. Gero, etzekien. Orduan mutik hori, goiz bertan, atera zen, elurra zertzen probatzea. Eta gelditu zen izoztuta. Izoztuta erabat. Eta ez zuen ezer esaten. Esaten zuen bakarra zen, hor dakatzu emezela, ai ama, gelatuta zegoelako. Eta eskua zituen gelatuta. Orduan aitak esan zion, txaloak eginez eskua berotzen direla. Iru txalo, ez da iru txalo. Bat, bi, iru, erritmo badauka. Dilindan edo, tititan edo zuen emezela. Eta gero, iru kolpe jartzen du hori da, hankak berotzeko. Aurkitzarari naiz, tonoak. Eta dini tono batean kantatzen dut, eta endakin zer jendean gozen, Kristo nagotza dut hemen, baina, bueno. Ordan, zuek egingo dizutena da. Nik esango dut, eskema, maiuskulakoak, eta zuek parentesi artekoa. Ezan berezu, ai ama, eta antzerkia egiten badezu, ezatik, ume horrek etzuen esaten, ai ama. Ezatik zuen, ai ama, izostuta zegoen, ai ama. Gaur goizeko, hori da. Ingo dugu, mantzo, Gaur goizeko, zazpiretan, elurretan, izan naiz. Asieran egiten dugu dena ai amarekin. Baina hori ingo dugu, laburtu ingo dugu. Bigarren eskema da eskuekin. Bi eskuak, izotzetan, jela jela, ditut nik, eta oinak,
kolpa, kolpa, berotzen hasi zaizkit. Gaur goizeko aiama zazpiretan, elurretan izan naiz. Bi eskuak izotzetan, jela, jela ditut nik. Eta oinak kolpa, kolpa, berotzen hasi zaizkit. Ikasi dugu, oen hiru gauzak batera. Gaur goizeko aiama, bai? Eta kantatu, alba dezue. Gaur goizeko zazpiretan, elurretan izan naiz. Bi eskuak izotzetan, jela, jela ditut nik. Eta oinak kolpa, kolpa, berotzen hasi zaizkit. Hau indegu bi minutun, umekin bi edo hiru klase. Aurrena, zatik iten dute, gaur goizeko ai ama, bi eskuak ai ama, ez ez, bi, bale, bale, bale. Prozeso bat behar du, zuek artista zeate, ba, baiek ez, oandikan. Agurtzane, pasako jozo? Ez kertak indola pasatzen den, ez ez ezko esartu nahi. Ah, pasa ezo, ah, mandoak intzago dugu, mandoak indago. Hau gure zautuko dezu, agian. Bueno, ba, zuek, bi puntuen ondorengoa. Eta kantatu eta gestoak egin. Hori da, burutu ikantzen dut, txapela, sorbaldan jarri zait, uixoa, besoetan lolo, pampiña, eskuetan atzamarrak, zer joko dut orain, hau da, Paristin atorren da bezala, eta joten da, instrumentoak egitzen. Burutu ikantzen dut, txapela, sorbaldan jarri zait, besoetan lolo, eskuetan atzamarrak, eskuetan, zer joko dut orain. Pom prom prom pom pom, pom prom prom pom pom, pom prom prom pom pom, pom prom prom pom pom. Buruti jantzi dut, txapela, sorbaldan jarri zait, usoa, besoetan lolo, pampiña, eskuetan atzamarrak, eskuetan atzamarrak, zer joko dut orain. Piano, ah, pia, pia, piano, pia, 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 egia nagoa, ez dut zagoetako. Jolaz badago hemen ere, mi gainaren jolaz. Aurpegian ahoa eta bi Espainia, mi inaren ondoan daude portzaginak, jolazean ari naiz mi intxoarekin, ahotik irten nahi, badak izerregi. Baina dut, jolaz. Mingainak era berdeku. Bi kolpe atzetik, orduan. Hemen, eskubiarekin jotzen badugu, mingainak aterako da, ez bakatik, hau da, hau normala, eskubiarekin aurrera da. Ezkerraki, ez egin jogaino lehena partera. Berdo, koordinatua. Honek ez balio. Eta honek ere ez. Bia batera. Bale? Tira belarriki. Horda, belarri eskubirik diratzen badugu, mingaini aterako da. Alde bakar da bezala, intermitentea bezala. Horain sudurretik. Gora, abez eskua. Gora, beti eskua galdatzen. Eta azkenei kokotxetik. Horda, aurrera, albotara, gora eta bera. Mingainoen jolasa. Aurpegian ahoga eta bi Espainiak, mi inaren ondoan daude hortzaginak, jolasean harina mi itxoarekin, agotik irten nahi du badak izerrekin. Bi kolpe atzetik, bat, bi, tira belarritik, bat, bi.
ora isururretik, ora eta ora. Gero kokotxetik, bera eta kamipera. Elburu bada, hasiera jolasa. Eta, idamazu jolasa, lau, bo, sei, zazte egunetan, abesti ikasten dute. Naiz da, elburu bat zetan, batzuk ikasten dute, bere ala, memorio nautelako, eta abesti ikasten dute. Baina daude, adi, eta hau hau mokitzen dute. Bueno, izan dut zuzei. Urrengo adokan, bueno, ni horitan da, haonek ere gesto aditu, lehen osalekin egin dago, Ni, ba, gesto bak izitzen, Ni, euritan tabani, egin doak ez zure sudurrean jirri. Durrean, Ni, Venga, aurre. Hau, ezagutuko ez, bai. Baita? Aztu zen, txalo elikurra jartea. Ui. Alaban mati, urrun nabi, zaldi baten atzeti. Alaban mati, urrun nabi, Alaba mati urrun nabi, zaldi baten atzeti. Hau nintor jolasa. Ez da? Zatako. Nik esango dut, alaba mati, eta zuek erantzuna. Zaldi baten. Eta ingo dugu, kretxendo de kretxendo bat. Alaba mati, zaldi baten. Atzeti. Alaba mati, zaldi baten. Hola, mamá, ¿qué? Hola, mamá, ¿qué? Hola, mamá, ¿qué? Hola, mamá, ¿qué? Ni volumen a que se me ha hecho que le vaya, Ez dago baina, konsekitu. Karraxi egantzun barean. Hau ere zamutuko duzu, eh? Hemen ere gestoak inberdi da. Han zeu den koko bilo eka txinua harratoi txiki eta arbitzuria Katu olio elefante ezen Ez dakitongo esan dudan guazen berriro astean Atzeuden krokodilo eta txinua Arrako txikieta arbitzuria Katu olio elefante ezen ezer falta Ez dakitongo esan Guazen bukatzera. Ja, zazpigarrenan bukatzera zaten. Bueno, hau ere ezagutuko duzu, Hemen ere gestoak egiten da, bakiz ez zuen. Epo. Tai. E. Tartuki. Nala, ingo dugu karrera bat ingo dugu. Hasiko gara, elefanteak bezala. Eta bukatuko dugu... Konturatzen mazatea, hartu dut tono aldudan bajoena. Eta velozidea igotzen guazen bezala tonoak igotzen guazen. Elefantea gara, Bueno, hemen berzio asko daude, así que... Venga. Tai, epo, itu, itu, epo, itu, itu, ie. Epo, itai, itai, ie. Epo, itai, itai, ie. Epo, itai, itai,
tiempo, y tu tiempo, y tu tiempo, y tal y tal, tiempo. Hoy con el día, que poquita y calle, que poquita y calle. Bueno, esta mía te demora mucho de góbula. ¿Has oído? ¿Has oído? Vale. Bueno, oye. Uy, cerré el micro. Vale. Pasa, Guille. Mate otra cosa sin duda. Bueno, pues cosas del directo. Pasa. Zeta horiek guk erabiltzen dugu isilunea bezala. Elurra goiko mendian, elurra goiko mendian, elurra goiko mendian, negua. Horain, hitz balkaten dugu. Elurra goiko, elurra goiko, elurra goiko, negua. Hiru garena, elurra, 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 negua iritsi da. Negua isilunak egin pixka jolazten. Bale? Eta hemen ere, pasak egizu? Bale, hemen joan gobera hitza jaten eta keinua sartzen. Hor guia egin zizu eskema rindikoa. Erritmo hori da hitzek dutena. Nik katu bat ikusi dut, xakutxo baten gainean, nik katu bat ikusi dut, agur-agur Napoleon. Hor da joan gobera, kantatuko dugu normal, eta gero nik kenduko dugu. Kontuz, nik bi aldi datago, eh? Hor da joan gobera, hitzak kentzen eta keinua sartzen. Hor da, nik, gero izango da, katu bat ikusi dut. Gero izan, xagutxo, guk batzuta izatza egiten dugu, nezuten egin, gainean. Nikatu bat ikusi dut egin dugu, agur-agur, Napoleon. Orduan jongo gara, pixka, aldi bakoitzen, hitzak entzen, bale? Izatu notan dekatau? Re. Nikatu bat ikusi dut, oso altu badore. Nikatu bat ikusi dut, xagutxo baten gainean. Nikatu bat ikusi dut, agur-agur Napoleon. Nik enduko dugu, eh? Bat eta bi. Katu bat ikusi dut, xagutxo baten gainean. Nik enduko dugu, eh? Ikusi dut xagutxo baten gainean, ikusi dut xagutxo baten gainean,
agur agur Napoleon, pampararam pam. Gainean, agur agur Napoleon, pampararam. Agur agur Napoleon, pampararam. Napoleón. Bueno, eta gara eskago kanta gehiago ez ditu dira. Eta, bueno, zer, bai, ba, ahokora piloak, eta txina txintxi, etxetekiz, oiegi jolazteko, apuntatu ditu dira, bai, bokalekin, kalez kale katutxo bat zautu zen, kando Fernando VII usaba pelukin, kalez kale katutxo bat zetorren korrika, eta gero ditugu bokala jan, kalaz kala katatxa bat, kelez kelek etetxe bet, ba, bokalekin da jolazteko. Gauz gehiago nazkan apuntatu, baina, abertzenak alapuntatua. Irakurketa lantzen dugu, jo, hau oso polita da baina, bueno, beste batean. Umeak irakurtzen hasten direnean, minutu bat dugu? Vale. Irakurketa hasten direnean, pasa, pasa, txina, txin, pasa, kalez, kale, pasa. Beste, atzerago, atzerago, atzerago. Pasentza. Bueno, irakurketa lantzen hasten direnean, eta umei papera ematen digunean, 6-7 urtekin, karo, papela eman eta kantuan hasiko dira, orduan, kantuan hasi horretik jolasak ite ditugu. Letra hartu, eta nik kantatzen diet, pasako jesu bat zerako, aburtane? Indio, arra, gitarra. Nukarria, eta gizik duten. Ordezko gitarra bat daukagu, urdina baina. Atzerako, mesedez? A ber. Atzerako... Bale, honekin txe, bale. Orduan, papera dute, eta nik esatea, bueno, nik kantatu ingo dut, zuek entzun. Baina momentu batean, hitz bat gaizki esango dut. Eta zuek hitza gaizki esandakoan, eskualtza, bale? Adiz, eaz adiz hau duten. Kling, klang, kling, kling, klang, euritan tak kaletan, kling, klang, kling, kling, klang, euritan tak kaletan, txanorik ez, botarik ez, zirarik ez eta amonarik ez. Alkazartea ondu, ja. Naiz da abestia ezkakin, baina hori mantsoago. Irakurtzen joateko. Eta horrela jolastuz, jolasonekin bost aldiz kantatu dut. Eta humia bost aldiz entzun dute. Beste jolas bat izango da, jarri atza. Horre zindizu, atza jarri, orduan nik horrela egindakoan, denok atza geldik. Eta pasako nahi zikustea ondo zuazten. Kling, klang, kling, kling, klang, euritan takalet. Baiz da? Beste gauza izango da, oin bezala. Atzi gabe. Eta gelditzean, atza eraman. Beste bostaldi zen egin dut. Eta horrela, ba, jolasean. Importantena dela, bai. Importantena umeak kantatzen disfrutatzea. Ez lehen esan dut, bezala. Azen kantatzea, zeti liburuen dator eta kantatzen behar dago, ez. Umean motibatu eta gustua kantatu esatela. Eta nola ordua den, gauz gehiago eskaldu, baina beste batean. Eskerrik asko! Eskerrik asko zuri jotzean. Eskerrik asko zuri jotzean. Eskerrik asko zuri jotzean.